Eguerdion guztioi, urriak 9 ditu, 12 dira, eta iritsi da magazinari heltzeko unea. Nazioarteari begira bombardaketak etengabeak izan dira gauean Gazan, eta 1000 gora hildako dira dagoeneko bi aldeetan. Israelek erasoak gogortzeko asmoa du, eta ez da aurreikusten aurrez aurrekoa epe laburrean amaitzea. Palestinako aginte nazionalak Gazako palestinar guztiak hiltzea eragozteko eskatu dio nazioarteari. يستهدفوك بشوي في دير البلح. طلع Eta Euskal Herriari salto eginda duela 40 urte erail zituen galek Josean Laza eta Josi Zabala. Hain zuzen, Baionan desagerrarazi zituzten 1983ko urriaren 15ko gauean. Donostian torturatu eta Alakanten hil zituzten, buruan tiro eginda. Baiketaren urteurrenen arira, Egiari Zor Fundazioak ekitaldi bat antolatu zuen larunbatean gorpuak aurkitu zituzten tokian. Eta han izan ziren Laza eta Zabalaren senideak eta lagunak, baita ordezkari politikoak ere. Salatu zuten 40 urteren ostean oraindik ez zituztela aitortu terrorismoaren biktima gisa. Estatu Espainiarrari eta bere inguru guztiari, estamentu guztiei, deia egiten diogu beraien bortxaren, biolentziaren ondorioz eragindako biktima guztien aitortza egiteko. Euskal jendarteak aspalditik itxaroten ari den pausoa litzateke. Jarraitu nahi dugu aldarrikatzen, biktima izaera ez duten guzti horiek estamentu guztien, administrazioko eta estatuko estamentu guztien aitortza merezi dutela, Joseanek eta Josik aitortza hori merezi dute, eta ondoan izango gaituzue burruka horretan. Benetan eskerrak, eta bezarkalaban aurretzen. Eta politikan jarraiki urte politiko berriari izo jarri da EH Bildu datozen hilabeteetako estrategia politikoa arrastuko duen plana eztabaidatu eta bozkatu zuten larunbatean. Euskal Herriaren gaur egungo une historikoari erantzuna emateko bide orria finkatu zuten batzarrean, eta Arnaldo Otegi EH Bilduko koordinatzaile nagusiak jakinarazi zuenez, lurraldetasunari buruzko eztabaidari herri gisa erantzutea izango dute lehentasuna. Bide horretan, eskua luzatu zien Euskal Herria nazio bat dela sinesten duten eragile politiko, instituzional eta sindikalei estatus politikoaren inguruan adostasun zabala erdiesteko. Herri proiektu bat akordatu behar da, estatus politikoaren inguruan, eta herri bezala hitz egin behar da estatuekin, ez alderdi politiko bezala. Denen artean herri bezala pentsatu, eztabaidatu, aritu eta hitz egin. Berriz ere gonbidapen bat luzatu nahi dugu. Gonbidapen bat Euskal Herrian dauden eragile guztiei, izan politikoak, ekonomikoak, instituzionalak, Euskal Herrian nazio gisa errespetatzen duten guztiei. Guztien artean erabaki behar dugu. Nazio auzia eztabaidan egongo den honetan, zein den guztion artean erabakitzen dugun bidea, eta zein den guztion artean planteatzen dugun proposamena.
Euskal Herriko mugimendu feministak greba feminista orokorrera deitu du azaroaren 30erako. Zaintza sistema publiko komunitario baten alde grebara deitu du mugimenduak, gizarte osoari alegia. Pertsona guztiek bizi osoan askatasunez eta konpromisuz zaintza eskaintzeko eta jasotzeko duten eskubidearen alde egin nahi dute. Hori dela eta Euskal Herriko mugimendu feministak eta hainbat eragileek eta sindikatu kondu duten herri akordioaren helburu nagusia zehazki. Hala, akordio horretan bildu zituzten azaroaren 30erako greba feminista orokorrerako eramango dituzten aldarrikapenak, 18 epe laburrerako eta 5 epe luzerako. Eta igandean ospatu zen Etxarri Aranatzen Nafarroa oineza. Ahotzein lelopean antolatzaileek Euskararen ofizialtasuna aldarrikatu zuten beroa protagonista izan zuen festa egunean. Milaka lagunek euskararen ofizialtasuna eskatu zuten Etxarrin ospatu zen Nafarroa oinezen. Andra Mari ikastolak izan zuen Nafarroko ikastolen festa erraldoia antolatzeko ardura. Guraso, irakasle, ikasle eta laguntzaileen lanari esker egun biribila izan zen. Beroa ere protagonista, baina ibilbidean zehar paratutako txorrotak zein iturriak eta umentzako jarritako urjokoek freskatu zituzten bisitariak. Musika ezker eskuin, 3 guneetan barrena, trikitixa eta euskal musika ere protagonista. Txarangak, ikastolen ikasleen erronkak, jatekoak eta edatekoak, besta giroa aparta euskararen ofizialtasuna eskatzeko. Andra Mari ikastolak Zangozako ikastolari luzatu dio lekukoa eta beraz 2024ko udazkenean euskara ofiziala ez den zonaldean iraganen da. Eta lan gatazkei helduta Mekaner ez itzi oihu artean proteste egin zuten larumatean Urdurizen. Esteiantiz taldeak Urdurizko fabrika itz nahi du eta erabaki horrek 158 langile kaleratzea izango du ondorio. Hala, enpleguaren defentsan eta zonaldeko industrien etorkizunaren alde 100 lagunek bat egin zuten larunbatean. Izan ere, zuzendaritzak dio lantegia ez dela bideragarria, baina batzordeak salatzen du enpresak irabaziak handitu nahi dituela eta ekoizpena kostu merkeagoa duten herrialdeetan egin. Irailean abiatu zuten borroka zikloa eta urriaren 11an bigarren greba eguna izango dute. Horrez gain, egun horretan bilera izango dute Jaurlaritzako lan sailarekin. Esaten dutela Mekaner ez dela bideragarria eta produktiboa eta argi daukagu ez dela horrela. Etekinak eduki ditugu pasan urtean adibidez, 6.000 euro etekin. Estelantisek beste aldetik 16.700 milioi etekinak editu ditu. Eta orduan ez dugu hortik arrazoirik ikusten Mekanerrez aldatzeko. Zitalkeria da, nahiago dute irabazi eta hori da kontua. Horregaitik buelta eman behar dugu arazo honeri eta hor gaude borrokan. Eta gure herrialdean industria sarea suntzitu eta sarratu eta horretan dabiltza. Eta Bizkaitik Arabara, Laudioko Glavista enpresako 25 langilek lantegiren instalazioetan egindako itxialdiari amaiera eman zioten ostiralean. Asteazkenean sartu ziren lantokian, enpresaren 240 langileen lanpostuen defentsa. Izan ere, zuzendaritzak enplegu erregulaziorako espedientea martxan jarri du.
Laudioko kaleak elkartasunez bete ziren ostiralean Glavista enpresako langileek beraien lanpostuen defentsan egindako mobilizazioekin. Manifestazioa hasi baino lehen, asteazkenean abiatutako itxialdiari amaiera eman zioten 25 langilek. Glavistako 240 langile kaleratzea arriskuan daudela salatu dute. Enpresaren arduradunek enplegu erregularizazioko espediente aurrera eramateko prozesua martxan jarri baitute. Langileek Guardian enpresa lantegiaren jabe ohia hartzen dute erroduntzat, aktibitatea mantendu dezakeen eskaintzari ezetz esan diola salatuz. Eusko Jaurlaritzaren inplikazioa eskatu dute ere. Elkartasun keinu ugari jaso dituzte Glavistako langileek egun hauetan eta mobilizazioekin jarraituko dutela iragarri dute. Gaur bukatuko da Gasteizko Mitxelinen lantegien batzordean jarraitu edo ateratzea erabakitzeko egiten ari den erreferenduna. Erreferenduna aurreko astean ezagututako ekoizpenen murrizketaren iragarpena eta gero heldu da. Gasteizko Michelin faktorian egiten ari den erreferendumaren lehenengo txandetan 1554 bozka jaso dira. Langileek lantegien arteko batzordean jarraitu edo bertatik ateratzea erabaki behar dute. Erreferenduma ostiralean hasi eta astelehen gauean bukatuko da. Emaitzak astearte goizaldean ezagutuko dira. ELA, LAB, ESK eta CGT sindikatuek lantegien arteko batzordetik ateratzearen alde agertu dira. Lan baldintzak hobeto defendatzeko aukera egongo dela argudiatuz. LABek beti defendatu du lan egiten dugun lekuan negoziatzea oso ona da, eta hemen maila edukitzea oso positiboa da, hemen erabakitzeko. Urria eta abendua bitartean 2000 gurpiltona ekoizteako dio lantokiak. Zuzendaritzak eskariaren beherakada eta taldearen konfiantza faltagatik hartu zuen erabakia. Izan ere, hitzarmenaren kontra egindako mobilizazioen ondorioz, taldeak Gasteizko langileengan konfiantza galdu duela esan du zuzendaritzak. Sindikatuek erreferendumaren testuinguruan langileengan presioa egiteko iragarritako erabakia zela salatu zuten, eta lantegien arteko batzordetik ateratzearen alde bozkatzera deitu zuten. Gipuzkoako pentsiodunen 31. martxa ospatu zuten asteburuan. Aurten Urnietan egin dute eta bertan lurraldeko pentsiodunen 70 elkarte baino gehiagoko 500 pertsona inguru batu dira eta egun osoko egitarau zabala izan dute. Gipuzkoako Foru Aldundia ere bertan izan da eta babesa eman dio martxari. Urnietara etorri gera gaurkoan, Agijupens taldearekin, jubilatu eta pentsioduna dira danak, eta orduan, beraien bideo honetan gure babesa eskaini nahi genien, egiten duten apostua alde batetik bizitza osasuntsu eta aldi berean ere pozik bizitzeko apostua guretzako oso garrantzitsua da eta bideo honetan elkarrekin egon nahi genduen. Eta horretaz haratago beste kontu bat ere azpimarratu nahi duena. Ibilbideak egiten dira, eta askotan kostaldean egiten dira, eta gaurkoan Urnietan da datorren urtean Arrasaten guretzat ere, gure lurraldea ondo ezagutzeko aukera bat bada eta beraz puntu bat gehiago beraientzat. Ondo pasa izatela eguna eta gu beraiekin partetxo bat egingo dugu gaurkoan. Eta Donostian Baskuneri Zenterra irekiko dute, baina proiektuak hautsak harrotu ditu. Eta auzokideek kontra kokatu dira eta hainbat protesta egin dituzte gainera. Donostiako tokiko gobernu batzarrak onartu du Baskulinari Center Fundazioari ematea obra handiko lizentzia Gastronomy Open Ecosystem eraikina eraikitzeko hementxe bertan Manteo Zemoria berdegune honetan. Horrek esan nahi du egun edo eta aste gutxi barru obrekin hasiko direla. Goek duen helburua da hiri barruti bat bultzatzea, helburu duen espazio fisiko bat osatuz, eta bertan besteak beste gradu ondoko gedak, produktu eta zerbitzu berriak garatzeko laborategi eta tailerrak, coworking eremua eta erakusketa eremua eta ekitaldiak egitea izango ditzateke. Helburua esango nuke berrikuntza bultzatzea dela. Eta nola hori, zientzia eta ikerketaren bitartez, berrikuntza, produktu berriak, zerbitzu berriak garatuz, ekintzaileekin lan eginez, ekintzaileei lagunduz, eta baita ere gradu ondoko hezkuntza garatu nahi dugu, master berriz, aurre ikusten ditugu 7 master berri bultzatzea, gai desberdinetan, osasun arloan, jasangarritasunean, zentzumenen inguruan, digitalizazioaren inguruan, orduan, jarduera nahiko zabala da,
helburua ekosistema bat sortzea da berrikuntza bultzatzeko. 2020an hasi ziren proiektu hau lantzen eta bi ardatz zituzten aurretik, eraikinaren harira hirigintza ikuspegia, udalari dagokiona eta bestetik gastronomia open ekosistem proiektuaren edukia zehaztea. Hirigintza ikuspegitik oso prozesu konplexua da, behar diren onarpen guztiak lortzea. Herritarren artean arrabotsa sortu du afera honek. Manteuze Moria Berdeguna kenduko diotela salatu dute, eta gaineratu espazio publikoa udalak enpresa pribatu baten esku utzi duela doainik. Azarratuta nagoela zeharo, baina, ez dakiz lortuko dugun zerbait. Beharrezkoa, niretzako ez da beharrezkoa. Badagoetan goian, da hainbestetoki izate dute badaudela hori egiteko. Toki inguru badaukagu, horrelakoa, hemen hiri beharroan eta kantzera dute. Nos da un poco pena. Pienso que igual habría otro sitio más adecuado para poder poner ese espacio del Basculinari. El poco espacio que hay que mantenerlo. Herritarren kezken aurrean Baskulinariko zuzendariak argitu nahi izan digu eztabaida hori ez dagokiola berari. Ez dela gurea eztabaida hori udal mailako prozesu bat izan da, gurea edukia da. Eta kritikak aintzat hartuta eraikin berriarekin berdeguna mantenduko dela azalduna izan du. Eraikin berde bat da, goiko sapaiak suposatuko du hiriarentzat eta auzoarentzat parke bat. Mantenduko dira momentu honetan egiten diren jarduerak bertan, aisialdirako, txakurra pasiatzeko, edozein gauzetarako gaur egun egiten dira posible izango da egitea. Gauzak horrela udalak dagoeneko lizentzia onartuta, obrak azaro aldera aste aurre ikusten dute. 18 bat hilabete izango dira, ondorioz bastakit, 2025ko apirilean edo bukatuko dira obrak eta hasiko gera lanean eraikin berrean. Hemeretzigarren mendearen amaieratik eta 20. mendearen erdialdera Donostia eta Gipuzkoa turistikoki iragartzeko kartelak izan duen indar grafikoa erakusketa dago San Telmo Museoan. Klima ideal, udako kartelak San Telmo Museoan egongo den erakusketa da, urriaren 15 bitartean ikusgai izango dana. Bertan, kartel ezberdinak ikusiko dira, eta guztiek amankomunean dutena da, Donostia eta Gipuzkoa ezagutzera emateko eginda daudela, helburu horrekin eginda daudela. Beraz, bi gai uztartzen ditu. Alde batetik, ilustrazio grafikoaren evoluzioa, eta bestetik, gaia bera, zer dan adierazten dana eta zer dan adierazten ez dana. Erakusketa 7 ataletan antolatuta dago, eta bakoitzak gai bat lantzen du. Gai bakoitzean ikusten dugu gai bera nola landua izan den denboran zehar. Lehenengo atalean, turismo nortasuna eraikiz izenburupean ikusten dana edo erakusten dana nola hasiera baten erreferentziak oso internazionalak direla, beste edozein tokitan izan zitezkenak eta gitxika nortasun propio bat eratzen dela, nortasun grafiko bat. Egia da, Donostiak erabaki bat hartu duela, erabaki politiko bat hartu zuela 19. mende bukaeran, Donostia turismo indargune bat izan behar zala. Baina grafikoki beranduago iritsi zen. Karteletan Donostiako irudia agertzen da, ikusgarrienak diren atalak, baina badago baita ere beste irakurketa bat, beti emakumeen irudia agertzen dela. Eta garai bakoitzean, emakumearen itxura, saldu nahi zen irudi hori lotutako itxura zen, irudia zen. 20. hamarkadan, kartelen ekoizpenak gorakada handia bizi izan zuen. Faktore asko daude, baina oso esanguratsua da, sasoi horretan lehiaketak egiten hasten direla. 2. atal honetan, ideiak leian izenburupean, lehiaketa ezberdinetako adibideak ikusten ditugu. Lehiaketa berez, prozesua bera ere difusiorako bide moduan erabiltzen da. Deialdi egiten da, normalean atzean edo turismo patronatua edo bestelako erakunde bat egon daiteke, deialdia egiten da, gero eskaintza jasotzen dire, erakutsi egiten dira eta guzti hori difunditzen doan prozesu bat da. Beraz, lehiaketa oso bide erabilgarria izan da promoziorako. Adibide hauetan, San Juan, Zarautz, edo Donostia bera, erakusteko modu ezberdinak ikusten dira. Batzuk irudia hartzen dute,
Beste batzuk argazkiak sintetikoagoak, argazkiak eta objektuak aukeratzen dituzte, beste batzuk igual klasikoakoak izan daitezkenak edo azkenik argazkiaren indarra eta kolaxaren hizkuntza erabiltzen dutenak. Bisitariek zeregin bat behar zuten eta orduan ekitaldi ezberdinak antolatzen dira. Berez gela honetan bi atal daude. Batean jolasa eta dibertsioa ikusten da eta beste aldean berriz euskal jaien sorrerari lotutako atala. Kasinoak izan ziren eskaintza zabaletariko bat, bai Gran Kasino, de San Sebastian edo Gran Kursal. Jokoa debekatzen danean, beste modu batera ere aurrera jarraitzen dute eta batez ere ekitaldi ezberdinak egiten dituzte, jai tematikoak egiten dituzte eta bakoitzak bere kartela izango luke. Karteletan elementua oso esanguratsua da, arte efemeroa da. Ekitaldi bat saltzeko eta gero bukatu egingo dana. Horrek asko eragozten du material hori ondo gordetzea eta babestea. Berez erabiltzeko eta berez erraz bukatzen den materialak direlako. 20. hamarkada oso aberatsa izan zen kartelgintzan. Orain gauden areto honetan Gipuzkoako ereduak ikusten dira. 3 urtetan, 3 kartel hauetan estilo erabat ezberdinak daude. Bata marrazki gileagoa edo karikaturarantz doana, beste bat errealistagoa edo figuratiboa izango dana, eta gero txikiren estilo pertsonala 3. Oso peluz laburrean, eskaintza ezberdinak. Atal honetan, kultura eta komertzioa daude ikusgai. 50-60 hamarkadetan, eskaintza zabaltzen zijoan, eta guztiok ezagutzen ditugun zinemaldia eta jasaldiaren sorrera da. Edizio bakoitzak bere kartela zeukan. Tomas Hernández Mendizabal da autorea eta oso estilo pertsonala dauka. Azken atal honetan, kirolak azaltzen dira. Hori ere eskaintzaren barne zelako. Eta oso eskaintza zabala zen. Bai, zaldi lasterketak, lasarteko autolasterketak, tenisa, bizikleta eta nola ez, traineruak eta balandrak. Estropadak saltzeko modu ezberdinak ikusiko ditugu gela honetan. Era berean, lehenengo aldiz, lasarteko autolasterketen kartel guztiak ikusteko aukera egongo da. Kartel asko dago, eta horrez gain, esku horriak, pegatinak eta bestelako elementuak. 250 pieza baino gehiago daude, eta asko museoak dira, baina beste asko, beste toki batzutatik ekarritakoak, Bilboko Arte Ederren Museoak, Koldo Mitxelena, eta partikular asko. Eskerrak eman nahi dizkiegu guztiei, eta batez ere, gonbitea luzatu nahiko genieke bisitariei, benetan merezi duen erakusketa badala uste dugulako. Eta kirolarloko kontuei heltzeko, pantailaren beste aldean dugu Ane Urkiri, kirolkastaria. Kaixo, Ane? Kaixo, eguerdion. Futbolean, emakumezkoen ligan, asteburuan Reala eta Ibarren porrotak izan ditugu, eta atletikek gaur jokatuko du, ezta? Hori da, denboraldi hasiera irregularra euskal taldeentzat, baina alde batetik kontuan hartu behar da Realak Bartzelonaren aurka jokatu zoalaan, Bartzelonaren etxean, eta 3-0 porrota jaso zuela, eta Ibarren kasuan, Ipuruan, oraindik ere ezin irabazita jarraitzen dugu Armaginek, Granadillaren aurka galdu baitzuen, baina esan bezala, Realaren porrota planen barruan sartzen zen, eta gaina astean zehar ere jardunaldia egon zen, eta Levanteren aurka berdinketa ona eskuratu ostean, porrotonek min gutxi otxeu, eta Ibarren kasuan ere, astean zehar garaipen eskuratu zuen, beraz, porrotak, baina esan daiteke, hasierako lehen jardunaldi eskaz horretatik, pixkat suspertu diala euskaldunak, eta esan bezala, gaur atletike jokatzen dugu, Sporting de Huelvaren aurka, atletik ere 3 punturekin do zelkapenean, Eibar bezala, Realaren kasuan, Realak 4 puntu dauzka, eta Sportingek atletiken gaurko areriuak puntu bat, eta atletikek bere bigarren garaipena bilatuko du astelehen honetan. Eta eskuoloian berriz, albiste onak, ezta? Bera eta beti onak taldeek irabazi baitute?
Bai, eta pixek, bereien helburutik gero eta gertuo, ez? Donostiarren kasuan, gainea, arerio zuzenaren pistan jokatzen zegoen, eta garaipenez ezik, erakustaldia ere eman zeuen Donostiarrek, horrelako arerion aurka normalian markagailu bestu joaten da, gainea azken partioetan beraberari ere kostau egin zaio garaipenak eskuratzea, astean zehar Eldaren pistan esaterako igoera, orain igo berri den talderen aurka gol batengatik irabazi zuen, da bentsat zalantza zozen arerio zuzen baten aurka nola ibiliko zen, kontuan hartuta Malagaren aurka ere galdu egin zoalako, baina ikusi da bera kandidatua dela berriz ere lige irabazteko, eta hori erakutsi zoan Elxen pistan dela aurreko urteko azpi txapeldunak gogoratu behar da. Eta beti honaken kasuan, garaipena oso talde... Romako munduko txapelketako finalera iritsi da, 5. azkenean, baina Paristik 24tik gertu dago nahi, ezta? Bai, munduko txapelketa jokatu zen aurreko astean, eta 6 euskaldun eduki ginen, eta izen nabarmenena, Naia Laso bermiotarra finalera zelkatu zen, eta 5. egin zoan bizkaitarrak, eta esan bezala Pariseko Olimpiar Jokoetatik oso gertu do, eta nabarmentzeko disiplina ere ja kontuan hartu behar dela hemendik aurrera, batez ere badakigu ez, Olimpiar Jokoetako hitzorduan sartzen dian kiroldanek horrelako Olimpiar Jokoak gertu ikusten danean zer esana ematen dugu, eta kasu honetan kirolariak oso gaztiak dira, Naia Lasok 14 urte besterik ez ditu, eta aurreko Olimpiar Jokoetan Tokion lehen aldiz izan zen kirolau olimpikoa, eta hor ere ikusi ginen oso gaztiak diala kirolaisak, eta bigarren zita olimpiko horretara bidian, kasu honetan euskaldun bat izan dezakegula onenen artean, eta benetan postekoa. Eskerrik asko Ane Urkiri gurean izatagatik, eta hurrengo arte. Plazer bat, gero arte. Eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin, gaurkoan gurekin izango dugu Eider Gotzi, Guggenheim Stop plataformako kidea. Orain arte. Herri emesaiora, gaurkoan berriz, Ainara eta biok, nimiren, bakizute amatasunetaz hitz egiteko goz, baina amatasunak edo amatasunak pluralean, beti esatu duen bezala, baina ez amatasuna ere bada amatasunaren parte, ez? Azkenean gauza bat ez delako besterik gabe. Zergatik zara ama? Galdera gutxitan entzuten da gure jendartean, aldiz noizko edo zergatik ez zara, akaso gehiago entzuten da, gaur egun oraindik. Azteko esango dut, nik betidanik eta usteot oso gaztetik, oso garbi eukidotela, ez dutela ama izan nahi. Ez nau sekula erakarri, ez dut sekula desi hori sentitu, nahi hori sentitu, eta aldi beren ere, nik usteot oso konstiente izan naizela, edo beti defendatu dutela, ama izatek behar dula benetako nahi bat. Hamaika telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen. Amabiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Eider Gotzi, Guggenheim Urdaibai plataformako kidea. Kaixo Eider, eta ongi etorri? Egunon. Urdaibai Guggenheim ekitzeko proiektua martza hartzen ari da pizkanaka, eta zer kalte ekar dezake, ezta, proiektu horrek aurrera egitea? Kaltea kain bat izan daitezke, baina gu batez be finkatu gara ingurumenean eukiko lituzketenetan. Eta hor ikusten dugu proiektua
izan daitekela gure biosfera erreserbarentzako suntsitzailea. Ingurumenean egingo du kalte batez ere proiektu honek, baina inbertsio publiko handia ere egongo da proiektu honen atzean. Bai, beraien hitzetan, proiektu hau bultzatzen ari diren administrazio eta Guggenheim Fundazioko ordezkarien hitzetan, esan digute martxan jartzeko 150 milioi euro beharko liratekela. Eta horietatik, momentuz, Bizkaiko Foru Aldundiak 40 milioi gorde zituen, 2022ko aurrekontuetatik, eta uztailaren 4an, Espainiako Gobernuak, Ministerio de Transición Ekologika Departamentutik, ministeritzatik, Teresa Riberaren onezpenarekin 40 milioi euro eman zituen. Beraz, momentuz, dakigunaren arabera, 80 milioi euro diru publikotik eskuratuta egongo lirateke. 40 milioi euro dagoeneko eskuratuta, 150 milioi ere inguru aurrekontua izango luke proiektuak, eta zertan datza zehazki proiektu hori? Galdera oso ona. Zeguk ere ez dakigu. Naiz eta atzo Elizabeth Etxanobek deian elkarrezketa bat eman, eta esan bere helburua aldundi garden bat, eta proiektu guztien informazio herritarrei helaraztea eta proiektu guztiak ezagunak izatea dela, esan du, baina ez da egia. Azkenean eskualde oso bat gaude, egunero periodikua irakurtzen, komunikabideak entzuten proiektu honen berri jakiteko. Orduan, proiektu honeri buruz dakiguna komunikabideetatik jasotako informazioa da. Eta, momentuz dakiguna da, museo bi kokatu nahi dituztela, bata Gernikan, Dalia enpresa izandakoan, eta bestea Muruetan. Astilleros de Muruetak momentu honetan okupatzen duen eremuan. Eta biak lotuko lituzken, bia berde deitzen dutzie beraiek, eta museo bi honek lotuko lituzken bidea. Hori da dakiguna, badakigu Daliatik eman nahi diotela sarrera, badakigu Dalian biltegiak, ofizinak, parkinak, jatetze bat, Muruetan espositoreak diren gelak jatetzea, hainbat datu periodikoetan irakurri ditugunak, baina ofizialki proiektu hauei buruz zer dakigu, ez errez, ze proiektu hau era integral batean ez da existitzen. Eta hori da daukagun erronkarik handiena. Proiektu hau edozein lekutan salatzeko, proiektua falta da. Ditugunak dira piezatxoak. Proiektua zatituta aurkeztu dute 7 zatitan. Eta zati guzti horrek batzen baditugu, hori irtetzen da. Museo bi, ibilbidea, eta sortu nahi duten konglomeratu guzti hau, makroproiektu guzti hau. Baina proiektu moduan ez da existitzen. Dona salduzu ez, proiektu moduan ez da existitzen, informazio gabezi hori badagoela, eta lehen aipatu duzu, proiektuak batez ere ingurumean izango dituela kalteak ez da, baina bitartean Arantza Tapia, Jaurlaritzako garapen eta jasangarritasun sailburuak, Onda Bazkan adierazi zuen aurrekoan, Urdaibaiko Guggenheima ez dela baterazina biosferaren erreserbarekin, horiek entzunda ez dakit zer duzuen esateko? Nik esango neuken lehenengo gauza da, Arantza Tapiak Urdaibai ez dakilan non dagoen. Ze egin duen konparaketa izan da Urdaibai Anberesekin, Hamburgorekin parkatu, Hamburgoko portuarekin. Orduan, hortik hasten bagara, daukagun ezagutza handia da. Tapia anderea gainera bere legea indarrean jarri duenetik, dana da posible. Udalen gainetik beretzako beharrezkoak diren proiektu guztiak egiteko ahalmena dauka. Beraz, Tapiak esaten duena guretzako momentu honetan ez da pisuzko hitza. Ez da pisuzko hitza. Eta gero egin duen konparaketa guretzako, lekuz kanpo dagoen konparaketa bat da. Berak aipatzen da, Hamburgoko portua be 2000 zarearen barruan dagola, baina baita be esaten du Urdaibaiek punto bat gehiagoko babesa daukala. Orduan gauza horrek dira kontutan eduki behar direnak. Eta ez bakarri legea zeintzuk diren baizik, eta lege horrek zelako eremuetan, eta eremu horrek non kokatuta dauden. Eta zein dan kokapen guzti horien testu ingurua. Urdaibai, 45.000 pertsonak osatzen dugun eskualdea da. Ez da Hamburgo. Orduan, konparaketa hori egitea guztiz lekuz kanpo legoke. Aipatu duzu ez duzuela jaso edo ez dutela proiektua osotasunean aurkeztu eta informazio falta dagoela salatu duzue. Zein da egungo egoera?
Begungo egoera, oindala 6-7 bat hilabete eduki genunaren berdina da. Kontua da, guk eskatu genuen, gure plataforma sortu zanean, eskatu genuen proiektu hau gelditzeko, proiektu hau mai gainean jartzeko, eta eskualdeko administrazio eragile eta herritarrekin batera hausnarketa serio bat egiteko. Eta eskaera horrek ez du inolako erantzunik jaso. Jaso ditugun gauza bakarrak izan dira udan, uztailaren 4an 40 milioi arrankatu dizkiela Espainiako gobernuari museo bi hauek bultzatzeko. Hori ez da zuzena. 40 milioi euro etorri dira trantsizio ekologikoko ministeritzatik, baina ez museoak eraikitzeko, inondik inora ere ez. Diru horrekin egingo diren ekintzak mugatuta daude. 13 ekintza dira. Eta ekintza horrek ingurumenean erlazioa dute guztiek. Orduan, euro bat ere ez da museoak eraikitzeko, eta hori oso argi eduki behar dugu. Gero, abuztuaren batean, El Correok zabaldu zuen bere periodikoa portadan esanez, Kostasek informe bat eman duela museo Guggenheimari bidea errastuz, informe positiboa eman duela Kostasen legean. Ez da egia. Gu lege horren murrizketan, zeskatzen dutena da, 100 metrotako babesa, 20 metrotara jistea. Orduan, 80 metrotako galera egongo litzateke, babesari dagokionez, gu aleganteak gara. Eta gurekin batera beste alegante bi daude. Bilboko arkitektu pribatu bat, eta Asociación Europea de Perjudicados por la Ley de Costas. 3 alegante gaude, eta 3 aurkeztu ditugu alegazioa kontu honetan. Guk ez dugu erantzuni jaso. Eta guk berri hori irakurri gendunean, Kostasekin kontaktuan jarri ginen. Eta Kostasek esan zigun, ez dagoela inongo erabakirik hartuta kontu honen gainean. Berriro be, oindala aztebi, bidartek, Korreon beste elkarrizketa bat eman zuen, eta esan zuen que el problema de la servidumbre de los 20 metros estaba solucionado. Hori dala eta alegante batek, gutariko batek, Kostasi idatzi egin zion, esanez, hori egia zan, ala rektifikazio bat eskatu behar zitzaion komunikabideari, eta zigiluarekin daukagu, Ministerio de Transición Ekologikako zigiluarekin daukagu dokumentua esanez, ez dagoela inolako erabakirik hartuta kontu honetan. Beraz, hau da daukagun informazioa. Komunikabideetan askatzen dizkiguten olako sondatzoak. Jenteak zelako, zelan hartzen dituen notizia haue jenteak, eta horrela ari dira jokatzen. Eta hau da daukagun informazioa. Beraz, ez dakizu ezin izango den Kostaren erabakia, baina ala ere legea betetzeko dago, ez da? Eta lege hori baldin bada, erreserba edo leku hori babesteko. Horrela da. Guk eskatzen dugun gauza bakarra da, momentu honetan Euskadin daukagun biosfera erreserba bakarra da. Biosfera erreserba horretan momentu honetan indarrean daude mundu mailako legeak, Ramsar konbenioa, eguneak babesten dituna. Natura 2000 zarea. Natura 2000 zarea Europa mailako legea da. Horren barruan ditugu 4 eremu ZEC, zonas de especial conservación. Eremu bat ZEPA, zona de especial protección para aves. Eta horrek onartu egin behar dira eta bete egin behar dira. Espainia mailan Kostas legea daukagu, Ministerio de Transición Ekologikak kudeatzen duen legea. Ez bakarrik itsasoari dagokiona, ibai, erreka eta urarekin erlazionatutako guztiari. Eta ezegune bati buruz, padura bati buruz berbetan ari gara. Badaukagu baita be, ODTA, herrialdeari dagozkizon urbanismo arauak, hirigintza arauak. Guzti hauek gainetik pasatuko ditugu eta garrantzitsuena, Euskadiko Eusko Jaurlaritzak onartutako lege propioa. 89an parlamentuak aho batez onartu zuen gure erreserba biosferarentzako legea. Ley de ordenación para la biosfera de la reserva, para la reserva de la biosfera. Orduan, lege horrek betetzeko daude.
Bestela, nahi dugun egiten badugu, irten gaitezan telebistan, eta esan dezagun lege horrek kentzea nahi dugula. Ze lege horrek lortu genitunean, telebistan irten ginen arro, esan ez, lege honek babesten gaitu, eta beste honek babesten gaitu, bete ditzagun. Guk ez dugu besterik eskatzen, bete ditzagun. Izan gaitezan zuhurrak, eta lege horrek bete ditzagun. Gure babestua da Urdaibai, eta horretarako, badaude legeak, baina, agian posibla da, lege horiek interesen arabera kendu edo horlakoak egitea. Eta, kontua da gainera, UNESCO-ko adibidez, Urdaibai eremu babestua izendatu zuela, eta orain, masa turismoaren ustiategi bihurtuko dela, bihurtu daiteke proiektu honekin. Bai, UNESCO-k Reserva Biosfera izendatu zuenean, 1984an, helburu bat, beste askoren artean, baina helburu bat jarri zuen, eta zan, ingurune honek zituen balioak babestea. Eta hori da, proiektu honek egingo ez duena. Proiektu honek 140.000 turista ekarri nahi ditu gure biosfera erreserbara 3 hilabetetan. Zatiketa egiten badugu, irtetzen den zenbakia 45.000 pertsona ingurukoa da, hiero. Eta eskualdeak dauka kapasitate hori. Eskualdean bizi garen, biztanleok gara 45.000. Non hartuko ditugu? Ditugun hotelak, jatetzeak, topera daude. Zer egingo ditugu? Hirigintza legeak aldatuko ditugu, guzti horien ampliazioak posible izan daitezan? Ze orain arte hori ez da posible. Ni Bermeon bizinaz, eta lege horrek arautzen du ni bizinazen etzea. Nire amaren etzea, 4. generazioan az. Etxe hori barriztatzeko, paretak zutik itzi behar izan genitun. Lege guztiak bete ditugu. Zer gertatzen da? Oin lege horiek ez dira beteko? Herritar guztiok gara berdinak, bete ditzagun guztiok berdin. Gainera bizitari horiek, kriston kutsadura ekarriko lukete ez da, eta gainera bizitari kopurua egia da, Jaurlaritzak esan du, 140.000 izango direla urtean, baina horiek izango direla esan arren, ez dute esan nola kalkulatuko diren bizitari kopuru hori. Ez kalkulatu, ez da mugatu, hori ezin da kontrolatu. Hor daukagu Gaztelugatze. Gaztelugatze 2018an boom bat izan zen. 300.000 pertsonak bizitatu zuten Gaztelugatze uda batean. Gaztelugatzeko kapazidade karga ditzen jakona, eremu horrek hartu dezaken jente kopurua guztiz gaindituta egon zen. Guztiz gaindituta. Ikerketa bat egin zen garai horretan Eusko Jaurlaritzak eskatuta, eta ez Gaztelugatze bakarrik. Ikertu zen Gaztelugatzeko kapazitatea eta Urdaibaikoa. Eta Urdaibaikoa sorpresa izan zen. Urdaibaikoa gainezka zegoen. 2018an, inongo museo barik. Orduan, momentu honetan, kapasitate hori gainetik ari gara. Kapasitate hori gainditu egiten dugu. Zer suposatuko du museo bi hauek ekartzea? Eta zelan kontrolatuko dugu? Ze Gaztelugatzen tiket bat hartu behar dozu. Baina, nizoz Gaztelugatzeko kidea ere banaz, eta egin ditugun ikerketa guztietan, zu Gaztelugatzera bazoaz, eta ara hurbiltzen da jendeari galdetzen badiozu, tiketarekin edo tiket bari datozen, 4tik bat tiketarekin dator, baina 3 tiket barik datoz. Eta guzti horiek, beraien kotze pribatuarekin hurbiltzen dire eremu horretara. Beraz, hori zelan kontrolatuko dugu. Eta kasu honetan, berdina gertatzen baiaku, nork kontrolatuko du hori. Zelan kontrolatuko dute? Errezena esatea da, baina gero praktikan jarri behar da. Eta ikusi dugu Gaztelugatzen ez dela posible izan. Naiz eta tiketa jarri. Orduan, hemen nork bermatzen du hori. Eta badago Europan printzipio bat, zuhurtziaren printzipioa. Dudaren bat badaukagu, ingurumenean kalte txiki bat egin genezakela, zuhurtziaren printzipioa aplikatu behar da. Eta ezin dugu honekin jokatu. Eta guk hori eskatzen dugu, zuhurtziaren printzipioa aplikatu dezagun. Ez gaude ziur, kontuz. Ez dezagun urratzik emon aurrerantz. Zegero kontu hauek ez daukie atzera biderik. Ez daukie. Etori da zaindu behar duguna. Gainera, Aider, Busturiako eskualdeak arazolarria badu etorkizun sozioekonomikoan eta bestelako proiektuak martxan jarri aldira edo kontuak bultzatu bertako zonaldean. Hainbat plan egin dira gure eskualdean,
arlo sozioekonomikoarekin lotutakoak. 1985 bat egin zen, 1988an beste bat jarri zuten martxan, 2005 arte iraun zuen, planak baditugu. Plan horietan hainbat jentek, eragilek, administraziok egin du lan. Plan horrek aldun dira eta Eusko Jaurlaritzara eraman dira. Eta Eusko Jaurlaritzak onartu egin ditu aho batez. Baina ez ditu gauzatu, ez ditu eskualdean aplikatu. Orduen, eskualdeak benetan behar duena da benetako inbertsio bat. Ezin diguten esan da arazo ekonomiko bat daukagula, lur jota gaudela, zeguk hori badakigu, bertan bizi gara. Orduen, guri berdin zaigu Bilboko bulegoetatik, Gasteizko bulegoetatik edo Nueva Yorkeko bulegoetatik zer esaten diguten. Guk hori badakigu bizi egiten dugu. Baina badakigu baita beraiek eskaintzen diguten soluzioa ez dela erreala. 130 milioi euro ez dira inbertituko zuzenean eskualdean. Guggenheim fundazioaren poltsikoetara doan dirua da. Eta gero, museo horrek ondo funtzionatuko baleu, guk horren hondakinekin bizitzen ikasi beharko geunke. Etori ez da serioa, ez da gure eskualdeak merezi duena. Orden, gure eskualdeak inbertsio bat merezi dau, eta gu ez gaude inbertsioei uko egiteko. Inbertsioak egin ditzatela, baina inbertsio zuzenak, eskualdeak dituen beharrizanetan. Etori ez dute entzun nahi, ez dute galdetu nahi benetan zeintzuk diren eskualdean inbertsioak. Eta gu horretarako prest gaude. Eztabaida horretarako prest gaude. Nire erakundek ez dute parte hartze prozesurik abiatu, megaproiektu honen inguruan, herritarrek, zonaldeko herritarrek duten iritzia jasotzeko. Ez da gutxiago ere. Badago Arhus konbenioa, eta Arhus konbenioak 3 puntu nagusi ditu. Esaten dau, lehenengo gauza da, herritarrek informazioa eskuratzeko eskubide guztia dutela. Bigarrena, herritarrek prozesu horretan parte hartzeko eskubidea dutela. Eta 3. herritarra hartutako erabakiekin ados ez balego, epaitegietara joateko eskubidea daukala. Eta guzti hori non dago. Naiz eta komunikabideetan esan aldundi garden bat nahi dutela eta proiektu guztiak ezagutarazi nahi dituztela, ez da egia. Orduen, berba gutxiago egin beharko lukete eta praktikan jarri egin behar dena legeak esaten duena. Arhus konbenioa. Hori da martxan jarri behar dutena. Erakundetik diote gainera, dagoeneko martxan dagoela proiektua, Elizabete Etxanobe aldun nagusiak adierazi du bai, ala bai egingo dela proiektu hau, baina zonaldeko udalek adibidez ez dute informazio jaso? Ez dute informaziorik. Zonaldean 22 udal daude, erreserbaren barruan 19, ni Bermeokoa naz, eta badiotzut. Udaletara ez da informaziorik heldu. Orduen, Unai Rementeria aldun nagusia zenean, bera hasi izan esaten proiektu hau egingo zala bai ala bai, eta gero nik ez dakit hitz hauek grazia indeutzien, baina Gernikan Elizabete Etxanobek maiatzean emandako mitinean hitz berdinak erabili zituen. Bai ala bai proiektu hau egingo zala. Eta demokrazian hitz hauek oso grabeak dira. Herriaren gainetik ezin dira gauzak egin. Herriak jarri ditu dauden postuetan. Etori errespetatzen jakin behar dute. Eta herriaren nahia zein den galdetu. Gure eskualdean proiektu hau bultzatzen duen alderdiak, ze momentuz guk dakigula, alderdi batek bakarrik bultzatzen du publikoki. Orduan, alderdi horrek hausnarketa bat egin beharko luke, hautezkunde 2 pasatu dira. Hautezkunde 2 horietan zelako emaitzak eduki dituen gure eskualdean. Hausnarketa bat egin beharko lukete. Eta uste dut hori ez dutela egiten. Esan egingo dutela bai. Batzokietatik irten behar direla baita. Baina ez dira heltzen herritarren gana. Zeguk eskaria egin dugu. Proiektu hori gurekin partekatzeko. Prest gaude. Proiektu horretan ekarpenak egiteko. Ez dugu inolako erantzunik jaso. Eta hori ez da posible. Esaten duten moduan, gobernantza eredu oso kaskarra da. Eta horreri buelta eman behar jako. Herriaren gana hurbildu, herritarrekin parte hartu. Eta hori eskatzen dugu, ez dugu besterik eskatzen. Gure plataformaren izena da Guggenheim Urdaibai stop. Ez dotzagu jarri ez. Ipini dotzagu Guggenheim Urdaibai stop. Nahi duguna dalako gelditzea, mai gainean jartzea, eta goazen ikusten zer daukagun eta zer behar dugun. Orduen, eskara ez eta ez esaten duguten hoietakoak. Guk nahi duguna da, hausnarketa bat.
Hausnarketa bat, besterik ez. Hausnarketa bat, zeintzuk dira beharrak eta zerk azetuko lituzke behar horrek, gure beharrak. Ez Nueva Yorkeko fundazio baten beharrak. Bidartek esan zuen, azkenengo elkarrizketan, que esto era una necesidad interna del Museo Guggenheim de Bilbao. Hombre, hori egia da, aspaldian entzun dugun egirik borobilena da, baina hortik hasi daitezela. Beraien behar bat da, ez eskualdearena. Orduan, ez dezatele esan eskualdeak bere arazo guztiak konponduko ditula museo honekin. Museoak konponduko ditu bereak, baina guk ez. Orduan, gu horretan finkatzen gara, gure arazoak zeintzu diren eta konponbidea emateko zer behar dugu. Otsailean aurkeztu zenuten Guggenheim Urdaibai Estot plataforma, eta ez dakite ordutik hona, orduan hartu emanik izan duzu erakundeekin edo ez duzu erantzunik jaso? Bueno, harremanak guk saiakerak egin ditugu erakunde guztiekin. Bizkaiko batzar nagusietan proiektu honeri buruzko informazioa ukatu egin zaigu. Bizkaiko Foru Aldundian proiektu honeri buruzko informazioa ukatu egin zaigu. Galdetu dugun udaletan ez zaigu ukatu. Ezke udalek ez dute informaziorik, beraz ezin digute eman. Bai, orduen hori da daukagun egoera. Gernikako hauteskunde aurretik, Gernikako EAJ-ko hautagaia zan Xabier Irazabalek deitu egin gintun, eta berarekin batu ginen. Eta proiektu honeri buruz galdetu genionean, berak esan zuen, proiektu honeri buruz berak ez eukala informaziorik. 3 aste pasatu ziren eta 8 proiektos bere programa horretan azkenengoan han irten zan. Proiektu honen maparekin, planoekin, orduen, guarrituta gelditu ginen, orduen, maila horretan jokatzen ari gara. Orduen, administrazioen aldetik ez daukagu erantzunik. Eta, ikusita, uste duzu proiektuak aurrera egingo duela? Saiatuko gara ez. Momentu honetan proiektu honek arazo potolobi ditu. Alde batetik Dalian, lehenengo museoa jarri nahi duten tokian, Dalia 1957an eraiki izan, eta 3 eraikin ditu. Eraikin horietako bat, momentu honetan, ondare industrial izateko proposatuta dago. Orduan, hori dela eta proposamen horren azken erabakia hartu arte, hori ez dago botatzerik, naiz eta Etzanobek esan zuen irailean hasiko zirela horren lanak. Ikusi dugu ez dela horrela izan. Gu gure aldetipe denuntzia bat jarrita daukagu, orduen suposatzen dut guzti hori argitu arte hori ezingo dela egin. Daliaren azpian lur kutsatuak daude. Orduen, lur kutsatu horrek garbitu egin behar dira. Guggenheim museoa egin, ala ez. Eta horretarako ministerioak, Trantsizio Ekologikoko ministerioak, bai eman ditu 40 milioi euroak. Horretarako bai. Lur horre garbitzeko. Lur horren azpian akuiferoak daude. Eta akuifero horrek ere kutsatuta daude. Baina badirudi inori ezaiola interesatzen. Eta gure eskualdean hornidura eskazia dago. Ipini dezagun hor indarra. Akuifero horrek ere garbitu egin behar dira. Eta ingurumenarekin erlazioa dutenez, 40 milioi horrek erabili daitezke horretarako. Eta beste puntu astilleroetan dago. Astilleroak 1953an kokatu ziren, ontzo momentuan dauden lekuan. Gure biosfera errezerbak daukan lekurik eta zaurgarrienean daude. Orduan, kokatu zirenean, Espainiako gobernuak, Frankoren garaiko gobernuak, emandako konzesio bati esker kokatu ziren. 3,2 hektarea okupatzen zuten. Momentu honetan, ia 5 hektarea okupatzen dituzte. Garai ezberdinetan, dragatu ezberdinak egin dituzte, beraien beharrizanak asetzeko. 70. hamarkadan dragatu bat egin zuten, 80. hamarkadan beste bat egin zuten, 80. hamarkadan beste bat egin zuten, eta hortik ateratako lokatza, baza guztia, beraien inguruan dute botata. Lur guzti hori kutsatuta dago. Eta kutsadura horren gainean ari da lanean momentu honetan astilleroa. Astilleroa aktibo dago. Aktibo dago. Dragatu horrek egin zituenean, 4% kendu zion biosfera erreserbari. 4%. 50 futbol zelai dira. Eta zikatu egin zituen. Orduan, inorkestu dudan jarriko astilleroa gure eskualdera lana ekarri duela eta industri mailan eduki duela bere garrantzia. Baina ingurumenean egin duen kaltea ere zein dan onartu beharra dago. 2018an amaitu zitzaion konzesioa.
5 urte ari da konzesio barik lanean. Orduan, gu dinoguna da, zergaitik astilleroa hortik doanean, ez guk dinogulako, baizik eta museo bat ekarri nahi dutelako bere lekura. Hortik duenean museo bat jarri beharra dago, ez? Guk dinoguna da, hor naturari kalte bat egin jako, eta guazen kalte hori buelta ematen. Guazen naturari berea dena bueltatzen. Eta hori eskatzen dugu, ez dugu eskatzen besterik. Gu eskara hor galduko diren lanpostuen ardura daukagunak. Guk ez dugu eskatu astilleroa dagoen lekuan museo bat jartzeko. Guk dinoguna da, astilleroa hortik doanean, ze joan egingo da, hor ez daitela ezer eraiki. Eta hori da naturari diogun zorra. Zor hori daukagun naturarekin. Mundakako olatua astilleroak egindako dragatu baten ondorioz galdu zen. Hor dagoen abifauna abifaunari kriston kaltea egin zitzaion dragatu hauekin. Orden, goazen guzti hori aldogun einean berreskuratzen. Hori zor dotzagu naturari. Eta hori da guk eskatzen duguna. Eta bukatzeko eider informazio gehiago eskatzen duzue, protestak egin dituzue, proiektu honetan parte hartu nahi duzue, zeintzuk izango dira emango dituzuen urrango urratsak? Bueno, bagu, momentu honetan hitzaldiak ematen ari gara, herriz herri, hainbat hitzaldi ematen ari gara, eta ikusi dugu hitzaldi hauetan kriston garapena. Ze hitzaldi hauek hasi ziren 10-15 pertsonarekin, eta momentu honetan 80 pertsonako hitzaldiak emoten ari gara. Beraz, hitzaldi garrantzitsuak emoten ari gara. Horrek zer erakusten du, jenteak interesa daukala. Orduen, jarraituko dugu. Ibilbide gidatuak egiten ari gara. Interesatuta dauden taldeak, dalian hasi eta astillerora arte eramaten ditugu. Eta erakutsi egiten diegu zer dagoen momentu honetan eta zer egin nahi duten. Palafitoak, airean ezkegita dauden zubiak, 1,2 metro erdiko zubiak, 3 metrotako altueran ezkegita daudenak. Guzti hori jenteari erakutsi egiten deutzagu. Ontze momentuen zelako bidetzoak dauden, 20 metrotako bide zidorrak. Horrek ordezkatu nahi dituzte 1,2 metroko bideak aitik, eta gainera esan nahi digute, oin dagoenaren parekoa dela. Ez da parekoa. Ez da parekoa orduen, ikusi dezagun zer dagoen eta zer egin nahi duten. Sinadura bilketa egiten ari gara. Udaletxetan mozioak aurkeztuko ditugu, ze jakin nahi dugu, zein dan alderdi bakoitzak proiektu honen aurrean daukan iritzia, posesionamentuak nahi ditugu. Eta guretzako momentu honetan garrantzitsua dana, urriaren 28an Gernikan arratsaldeko 6etan manifestazio bat deitu dugu. Ze beraiek ez dute gure iritzia jakin nahi, baina gu gure iritzia eman nahi dugu. Orduan, eskualdeak bere iritzia emango du urriaren 28an. Eta entzungo gaituzte eta ikusiko gaituzte. Ze herritarrok informazioa daukagu. Eta guk daukagu moduan beraiek dute. Guk badakigu diru publikoarekin ezin dela kutsadura pribatu bat garbitu. Hori malbertsazioa da. Eta astilleroetan hori egin nahi dute. Guk badakigu astilleroaren lurra publikoa dela. Hor daude, Audientzia Nazionalean emandako sententzia 2008an. Supremoan emandako sententzia horren errekurtsoa 2012an. Lur horiek publikoak dira. Eta ez dago besterik. Orduan, ezin dutena da lur publikoa erosi. Eusko Jaurlaritzak ezin du lur publiko bat erosi, lur hori gurea da. Orduan, olako ekintzen aurrean, herritarrak bere diruarekin zer egin nahi den jakin behar dau. Eta horrekin ados dagoen edo ez, adierazi. Malbertsazioa, prebarikazioa, goazen geusei duten izenarekin deitzen. Eta horren aurrean guk planto egiten dugu. Planto. Hemen arazo asko daude, ingurumen arazoak eta gero hortik, azpitik egiten ari diren lege aldaketak. Bilboko bufeteak, arkitektu bufeteak kontratatu, plan territorialak, Markina Gernika plan territoriala aldatzeko. Eta prentzan publiko egiten dute. Ajuria 3, bufetea, 130.000 euroren truke hartuko dugu planari buelta bat emateko, museo hau planaren barruan zargarria izan daiten. Jentea jakin behar du, legeekin zer egiten ari diren. Eskerrik asko gaurkoan gurekin izateagatik, Eide Ergotxe, Guggenheim Urdaibai Esto plataformako kidea, eskerrik asko, adigongo gara gaiak ze ematen duen eta horrengo arte. Eskerrik asko zuei ahotsa ematearren.
Eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiarekin, orain arte. Hamaika telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean uneko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen. Klima ideal, udako kartelak Santelmo Museoan egongo den erakusketa da, urriaren 15 bitartean ikusgai izango dana. Bertan, kartel ezberdinak ikusiko dira, eta guztiek amankomunian dutena da, Donostia eta Gipuzkoa ezagutzera emateko eginda daudela, helburu horrekin eginda daudela. Beraz, bi gai uztartzen ditu, alde batetik ilustrazio grafikoaren evoluzioa eta bestetik gaia bera, zer dan adierazten dana eta zer dan adierazten ez dana. Erakusketa 7 ataletan antolatuta dago eta bakoitzak gai bat lantzen du. Gai bakoitzean ikusten dugu gai bera nola landua izan dan denboran zehar. Lehenengo atalean turismo nortasuna eraikiz izenburupean ikusten dana edo erakusten dana nola hasiera baten erreferentziak oso internazionalak direla, beste edozein tokitan izan zitezkenak eta gitxika nortasun propio bat eratzen dela, nortasun grafiko bat. Egia da, Donostiak erabaki bat hartu duela, erabaki politiko bat hartu zuela 19. mende bukaeran, Donostia turismo indargune bat izan behar zala. Baina grafikoki beranduago iritsi zen. Karteletan Donostiako irudia agertzen da, ikusgarrienak diren atalak, baina badago baita ere beste irakurketa bat, beti emakumeen irudia agertzen dela. Eta garai bakoitzean emakumearen itxura, saldu naizen irudi hori lotutako itxura zen, irudia zen. 20. hamarkadan kartelen ekoizpenak gorakada handia bizi izan zuen, faktore asko daude, baina oso esanguratsua da, sasoi horretan lehiaketak egiten hasten direla. 2. atal honetan, ideiak leian izenburupean, lehiaketa ezberdinetako adibideak ikusten ditugu. Lehiaketa berez, prozesua bera ere difusiorako bide moduan erabiltzen da. Deialdi egiten da, normalean atzean edo turismo patronatua edo bestelako erakunde bat egon daiteke, deialdia egiten da, gero eskaintza jasotzen dire, erakutsi egiten dira, eta guzti hori difunditzen doan prozesu bat da. Beraz, lehiaketa oso bide erabilgarria izan da promoziorako. Adibide hauetan, San Juan, Zarautz edo Donostia bera, erakusteko modu ezberdinak ikusten dira. Batzuk irudia hartzen dute, beste batzuk argazkiak sintetikoagoak, argazkiak eta objektuak aukeratzen dituzte, beste batzuk igual klasikoakoak izan daitezkenak edo azkenik argazkiaren indarra eta kolaxaren hizkuntza erabiltzen dutenak. Bisitariek zeregin bat behar zuten eta orduan ekitaldi ezberdinak antolatzen dira. Berez gela honetan 2 atal daude, batean jolasa eta dibertsioa ikusten da eta beste aldean berriz euskal jaien sorrerari lotutako atala. Kasinoak izan ziren eskaintza zabaletariko bat, bai Gran Kasino, de San Sebastian edo Gran Kursal. Jokoa debekatzen danean, beste modu batera ere aurrera jarraitzen dute eta batez ere ekitaldi ezberdinak egiten dituzte, jai tematikoak egiten dituzte eta bakoitzak bere kartela izango luke. Karteletan elementua oso esanguratsua da, arte efimero bada. Ekitaldi bat saltzeko eta gero bukatu egingo dana. Horrek asko eragozten du material hori ondo gordetzea eta babestea, berez erabiltzeko eta berez erraz bukatzen den materialak direlako. 20. hamarkada oso aberatsa izan zen kartelgintzan. Orain gauden areto honetan Gipuzkoako ereduak ikusten dira. 3 urtetan, 3 kartel hauetan estilo erabat ezberdinak daude. Bata marrazki gileagoa edo karikaturarantz doana, beste bat errealistagoa edo figuratiboa izango dana, eta gero txikiren estilo pertsonala 3. Oso peluz laburrean, eskaintza ezberdinak. Atal honetan, kultura eta komertzioa daude ikusgai.
50-60 hamarkadetan eskaintza zabaltzen zijoan. Eta guztiok ezagutzen ditugun zinemaldia eta jasaldiaren sorrera da. Edizio bakoitzak bere kartela zeukan. Tomas Hernández Mendizabal da autorea eta oso estilo pertsonala dauka. Azken atal honetan kirolak azaltzen dira, hori ere eskaintzaren barne zelako, eta oso eskaintza zabala zen, bai zaldi lasterketak, lasarteko auto lasterketak, tenisa, bizikleta eta nola ez, traineruak eta balandrak. Estropadak saltzeko modu ezberdinak ikusiko ditugu gela honetan. Era berean, lehenengo aldiz, lasarteko auto lasterketen kartel guztiak ikusteko aukera egongo da. Kartel asko dago, eta horrez gain, esku horriak, pegatinak eta bestelako elementuak. 250 pieza baino gehiago daude, eta asko museokak dira, baina beste asko, beste toki batzuetatik ekarritakoak, Bilboko Arte Ederren Museoak, Koldo Mitxelena, eta partikular asko. Eskerrak eman nahi dizkiegu guztiei. Eta batez ere, konbitea luzatu nahiko genieke bizitariei, benetan merezi duen erakusketa badala uste dugulako. Ordu batak pasata, iritsi da zorzaldiari ekiteko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Izar Castillo eta Esti Linares. Kaixo bioi, eta ongi etorri. Eskerrik asko. Astearteko kontua heldu baino lehen, etxebizitzaren aferari helduko diogu. Izan ere, etxebizitzaren afera arazoa da Euskal Herri osoan dago hedatuta, baina zonalde turistifikatuetan areagotzen da, ezta? Eta kostaldean kasu. Eta horren adibide, Plentzia da, eta uda garaian biztanle kopurua hiruko izten da. Eta udalak 150ko gainordaina ezarriko dio erdarik ez duten etxebizitzen ondasun higiezinen gaineko zergari. Eta gaiari heltzeko pantaiaren bestaldean dugu Aitor Garagarta, Plentziako alkatea. Kaixo, Aitor? Bai, eguerdion. Sopelak bakiok eta lekeitiok besteak beste, errekargu hori ere sartzen dute, eta erabaki horrek eragina izango du Hiribilduko udalaren bilketan, udan biztanle kopurua handitzen da, eta horrek azken batean kostu handia dakar. Bai, asuntoa da, gurean hau izan da albistea, egunkari batek lerroburu bat atera zuelako, baina kasu honetan, esartzen den zerga hau esartzen da, erroldatuta ez dauden etxe bizitza horietan. Eta hau adibidez, Bizkaiko 35 herri egite esartzen dute errekargo hori. Hor diferentzia egon daiteke zenbatekoan, gehienezko zenbateko hori da 150koa, adibidez Urdulizen Sopelan dagoeneko esartzen dute, dinot gure ondoan daude, baina adibidez Bilbok ere esartzen du, Bilboko hiriak esartzen du 2018tik. Egia da, guk etxebizitza turistikoen kontuarekin, badaukagu, etxebizitza turistikoarekin edo turismoarekin, gure herrian ezaugarri batzuk hartzen ditugudan, eta horrek eragin zuzena dauka etxebizitza eskubidea bermatzerako orduan. Baina, hau kostaldeko herrietan gertatzen da, bai iparralden, zein hegoalden, Muskizetik Angelura. Eta kostaldeko herrien biztanleria udan asko handitzen da, ezta? Eta aldundiek ez dute hori aintzat hartzen diru banaketa egiteko orduan, eta hori ere salatzen duzue? Bai, azkenean hemen gertatzen dena da, alde batetik, egiten denean, aldundiak egiten dago diru bat, egiten dena udalkutza, eta egiten du banaketa bat. Eta banaketa horren arabera, herri batzuei ematen zaie X diru eta beste batzuei beste diru bat. Diru horien gehienezko kopuru handiena jasotzen du Bilbo. Hori normala izan daiteke, baina zer gertatzen da, gu abiez kostaldeko herriek ez da bakarrik jasotzen dugun diru kopurua, baita esartzen diren zerbitzuak. Guk ikusten du abiez mugikortasun politika berezirik ez dira sortzen aldundiaren aldetik. Ez dira metro maiztasunak gainditzen, ez dira bestelako autobus linea batzuk sortzen, gero Eusko Jaurlaritzak adibidez ambulategietan, bai Gorlizkon zein Prentziko ambulategian murrizketak egoten dira. Hau da,
sortu nahi badute eta euren asmo turistifikazioa eta, bueno, eurek bideratzen ari dute gure herrialdea turistifikaziora, eta haien asmoa bada, eta nahiz eta gu hori ez konpartitu zen olako politikak eramaten ari dituzten hortarako, baita haien logiketatik egin barko zutena da, zerbitzu gehiago eskaini kostaldeko herriei, edo herri turistikoei. Nahiz eta guk ez konpartitu haiek esartzen ari duten eredua. Ez dakit azaltzen nahi zen. Zondo. Eta udalaren helburua da, beraz da, utzik dauden etxebizitzen kopurua murriztea edo, izan ere, etxebizitza politika aktiboak ezinbestekoak dira plentzen, eta beste, hainbat udalerritan ere, eta, hainbat udalerritan mozioak aurkeztu dira, gune tentzionatu izateko, ez dakit aukera hori mai gainean duzuen plentzean? Bai, gune tentzionatu gisa izendatzeko aukera aztertzen gaude, egia da, egin barko genukela azterketa bat ikusteko zein den benetan gure herriaren egoera, zentzu guztietan, zenbat etxe turistiko daude, zenbat etxe huts, zenbat udako alokairu daude, guzti hori aztertu barko genuke ondo, eta guri gustatuko litzaiguke izatea gaitasuna politika aktiboak bideratzeko. Guk orain ezarri duguna eta izango gara argiak. Osea, izan da tirita bat. Guk ezarri dugun neurria tirita bat izan da. Eta hemen gertatzen dena eta gertatzen ari zaizkigu kostaldeko herriei zein Ego eta Ipar Euskal Herrian gaur egun Espainiar eta Frantziar erregimenen baitan etxebizitza politiko aktiboak eramatea aurrera ezinezkoa da. Eta hori herritarrek jakin behar dute. Ezinezkoa da, etxebizitza lege bat onartu izan da, egun gauza bat ez dagoena indarrean, behintzat gauza asko ez daudela indarrean gurean, diputazioak ez ditu aldatu lege batzuk, baina lege hori ez da nahikoa. Eta etxebizitza politika aktiboak eramateko aurrera behar ditugu eskumenak, eta behar dugu hemen erabakitzea, eta guk dakigulako zein den gure arazoa. Eta gu dakigulako gu badakigu zer egin behar den etxebizitza eskubidea bermatzeko. Eta hori Madrilen eta Frantziaren eskuetan badago ezinezkoa izango da. Bitartean, noski aprobetxatuko ditugu zirrikitu legal guztiak neurriak hartzeko. Eta zentzu horretan hori da, hartugun neurria hori 50% errekargoa ezartzea erroldatuta ez dauden etxebizitza horiei, zentzu bide hortan doa. Baina behar ditugu, nahi badugu gure herriaren etorkizuna bermatu, argiak izan behar gara. Frantzian eta Espainian kriston muga daude. Eskerrik asko Aitor Garagarza, Plentzako alkatea, gaurkoan gurekin izatagatik, eta hurrengora arte. Bai, mila esker zuei. Entzun dugu, ez? Azkenean etxebitzen afera, ez da soilik Plentziako arazoa, Euskal Herri osora edatzen da, eta gune turistifikatuetan udan batez ere arazo hori areagotzen da, eta Aitor Garagartzak aipatu du, ez? Politika eraginkorrak ezinbestekoak badira. Ez dago, berririk gehitzea berak esan dauanari, azken finean, Euskadi moduan, ez dekogu eskumen etxe bizitzaren inguruan, lege bat sortzeko, ausarta izan beharko leken lege bat sortzeko, eta hori, Espainia estatuan eta Frantzia estatuan menpe gauzen bitartean, azken finean, zer egingo dira, berak izan dagoen moduan. Legeak zerrikituak laguntzen dotzen jartzen, baina dira partzeak azken finean, eta berak esaten duen moduan. Adibidez, Bilbon, zerbitzu batzuk izatearren, erroldatuta ez bazaude, ordaindu behar dozu 130 baino inguruan edo. Orduan, norke pentsatzen da, gainera, zu bigarren etxe bizitza bat baldin badekozu, gero sartu algara en el melón de la propiedad privada eta gauza bat da, esfortzoarekin izatea beste etxe bizitza bat, baina beste gauza bat da grandes tenedores, eta hor daude. Erosten dituztenak etxe bizitza, edifizio eraikin guzti bat, egiteko aparta hoteles, Airbnb jartzeko, eta gaur adibidez urten da, Nueva Yorkek egin dauan, oztopo edo behintzat limitea jartzea, nik uste dut oso ausarta dela egitea, porque, claro, ez dugu konparaketa,
konparaziorik egingo, ez da, baina, bueno, ausarta dela esatea, behitu, zuke alokatu nahi badozu, ondo dago, baina baldintza hauekin, eta honen ben, perse gertatzen ari dana da, etxe bizitzaren aldetik, arazo ez larria baino askoz aratago doia, porque beti berbaiten da, adibidez gazten kontuan, baina zer gertatzen da jende nagusiarekin. Edo adibidez, bikotetik aldendu edo dibortziatuen nahi dauan emakume bat gehienetan umeekaz eta media dagoela adibidez, sartzeko 350 eurotan nork alokaten dotzu logela bat umea gainera izan da 350 eurotan egian zehar. Orduan, arazo larri bat dekogu gentrifikazioarekin, turistifikazio horrekin, eta gero, alokairuen presioen inguruan. Eta ez dagoelako, azken finean, ausarta den lege hori. Bai, a ber, oso ondo komentatu egin dago alkateak, eta gainera uste dut oso adibide ona da Plentziako egoera, zen, eta justo da adibide hurbileko adibideik dekoguna, ez da, turistifikazio horretara ikusten ari dena, eta zuzuen egiaten zarenean Plentziara, batez ere hor gertatzen ari dena, eta gero eta gehiago ikusten da, nola bertako jendeak ez dago bizitzen, baizik eta dira edo bigarren etxeak, edo gero eta gehiago ikusten da, turista gehiago, eta horrelako ez da mugimenduak. Hor bai, eta Izarrekin guztiz ados nago, hemen dagoen egoera da superkonjunturala eta gainera ez da bakarrik estatukoa edo frantziakoa, baizik eta mundukoa. Justo Izarrek amantatu egin dago, ez da, New Yorken egoera, eta ni justo eudanotan Puerto Rico egon nizela, berari entzuterakoan, pentsatu egin dut, beraien engoeran, ez da? Zen eta Puerto Rico gertatu egin zen haien lurraldeak guztiz saldu egin dela, kapitalismoa guztiz dana zapaldu egin edotela, eta dana bideratu eta ikusten ari da nola poliki-poliki erosten ari dira, bai edotelak, edo Airbnb, gainera gero guk, ez da? Batez ere aprobetsatzen ditugula horrelako espazioak eta horrelako guneak eta horrelako alkilerrak, gu nahi dugun, ez da, azken finean, nahi dugun kontsumoa egiteko. Zen eta horrek ere danak sartzen gara pilota horretan, ez da? Eta pilota eta gero eta gehiagora doa. Orduan, egia da, jaten baldin bagara, konkretuki estatura, etxe bizitzako da eskubide, oinarrizko eskubide bat, gure oinarrizko etxe bizitza gabe ezin dugu. Eta gainera, ez da soiloi, etxe bizitza gabe ezin dugu sartu ongizate sistema daukagun antolamendu guztira. Eta horretarako errolda bat behar dugu, etxe bizitza da muga edo zertarako nahi dugu nahi egiteko eta baita gure bizi irauteko. Begira nola dagoen gure sistema iraikituta non ez diguten inondik inora zen eta igual badaude beste, ez da, prestazio ekonomiko, tekniko, beste gauza batzuentzako adibidez lehenengo mailako produktuak erosteko, baina etxe bizitzarako ez dago ezebez. Ez dago ezerrez. Orduan, baina gero bertaratzeko eta zerbitzuetara sartzeko nola dagoen gure legea antolatuta ez bagadeko erroldarik ezin dugu sartu eta ez badezin dugu sartu ezin ditugu prestazio ekonomikoak eskatu. Orduan da, pilota gandon, etxe bizitza da egora non gauden momentu honetan oso egora kaskarra da, eta ikusten ari da, nik justo erosi ginuen etxe orain dela 6 urte, baina orain kuadrillako asko badaude, eta ez rekomentaten zuen, ez da? Nola dagoen gazteen egoera da jasangarria, ez jasanezina, zen eta ez da, soldatak ez dute emoten, baina gero orain hipotekaz ez da dute emoten, zen eta lehen pentsaten zenun, azaldu edo alkilerra. Claro, erosi edo alkilerra, erosten zenun zen eta alkilerra pentsa ezina zen. Eta, gutxienez hipotekatzen zara banku batekin eta horrekin kapitalismoa sustatzen dozu, baina gutxienez da zure etxea eta inbertitzen dozu zerbaitetan. Baina orain ez da, ez bate ez bestea, eta gainera, ja, alkilerraren aferra diazen oren dela asko. Eta orain sartu egin zaizu, ezaigu ez da turifikazioa, hau da, turistifikazioa zer gertatzen den mugimendu horrekin. Eta mugimendu horrek kolpatu egin ditu adibidez Bartzelona, kolpatu egin ditu hainbat, ez da, hiriburu non ikusi behar izan dute mugak edo mugak ipintzen dira, eta zirrikitu horretan sartu edo adibidez kasunetan Eusko Jaurlaritzak sartzen dago eskura, edo hau gehiagora joango da eta privatizazio areagotu egingo da, merkantilizazioa gehiagatu egingo da, eta hortatik gure oinarrizko eskubideak porrotera joaten dira.
gehitzearren badakigu gainera Euskal Herrian, Euskal Herrian ez, Euskadin, etxebideren bitartez, zerrendak direla, itxaron zerrendak direla, okomo 30.000 pertsona itxaroten, nire kasuan, 13 urte ez egon nintzen itxaroten. Jendeak esaten duela, igual, ez, sortea esatea, etxe bizitzaren inguruan, izan dozula sorte, jasotzeko alokairun inguruan, 3, 4, 5, 6 urte, ni 13 urtez egon nintzen, 2 umeekaz. Eta orduan, azten zara pentsatzen zure, pertsonalki segertaten jatzun zuri. Baina, zenbat pertsona ikusten daben euren buruak ezin dutela, bez ordaindu fiantza hori adibidez. Eta gaur egun, zer eskatzen dutzea alokairurako? Porque, zuk dinozu moduan, soldatak ez dira heltzen, baina eskaten dutzue. Patzaren egunean bideo bat ikusten, txantxetan, porque, claro, eske bestela, hiltzearren. Eskaten dutzuela, bi nomina, ziurtagiri de zarela hilko ez dakite zenbat urtetan, txantzale sartu heldugu? Ez. Zer gertatzen da? Gero, beste meloia, errolda. Eske errol askok ez dakite. Nik, adibidez, nera bezarokaz ematen dudanean klaseak eta holan, askotan galdetzen dutze, zer da errolan ez dakite. Karo, jaso egin dugun eskubide bat da, hemen jaioarren. Orduan, klaro, hori bebai, pentsarazten dutzu jakitea ze privilegioa dekogun azken finean. Porque zen batek, eta gero badakigu negozio bat bihurtu dela. Eta ez negozio bat bakarrik zaiatzeko adibidez laguntza bat hartzen, baizik eta bizitza eta sistemarako bizirepena izateko hau da. Zu erroldabarik nagusia izan da, arazo bat daukazu. Adibidez, pentsio bat kobratzeko. Zelan da, langabezian gelditzen zatenean, errolda bat izan behar dozu. Asiloa adibidez ematen badotzue eta erroldarik ez badekozu, ezin dozu berriztu. Zelan da posible. Orduan, horrek egiten dutzu, pilo bat eskubide galtzea. Orduan, ez ja da bakarrik, ia zabai bat dekonen eure buruaren gainean. Baizik eta ia posible dekodan, gozatzea ditudan eskubideetaz. Eta hau, gero sartzen gara, nork ditu privilegio horiek, baina zeintzuk daukaten edo izan beharko lituzkete eskubide horiek, baina ez daukiela, adibidez. Nazioarte bereri begira jarriko gara orain, izan ere, Israelek Gaza bombardatzen jarraitzen du betenik gabe, estanda hotzek ez dute etenik izan, eta gaurkoan ere, gau luzea izan dute Gazan. Irudi batzuk jarriko ditugu eta orain helduko digu gaiari. استهدفوه قبل شوي في دير البلح. طلع Irudi gordinak benetan ikusi ditugunak, badirudi honek ez duela epe laburrean bukaera izango gainera, eta, Israelek dagoeneko elektrizitatea eta gaza eta elektrizitatea, elikagai eta kombustibleak moztu ditu gazan dagoeneko, eta horrek zuzenean eragingo die gainera gizarteari. Badakigu
ez dala aldatuko laizta zergaitik komunitate internazionala ez duelako ezer egingo beti egin duen moduan. Lehenengo ez dalako Palestina herria aitortzen, hori alde batetik, Israel sortutako estatu bat izan zen, badakigu zergatik, lehenengo eta bigarren mundu gudak sort zitzaiela sionistei hainbat gauza, badakigu gainera estrategikoki eta geopolitikoki Palestina dagoen lekua dela ekialde erdirako sarrera zuzena eta intenari dutena da azken finean genozidio alde batetik etnikoa eta erlijiosoa. Esan ez hori zer da lurra santua dela eta bar, baina ez dago lotza bez, lotza hitza erabiltzea ez du ezer esaten komunitate internazionalaren inguruko. Ze hori gertatuko balitz, benetan eurak zenolako interes politikoa edo geopolitiko daukaten, ikusi dugu, adibidez, Ukranian, hori da. Ikusi dugu, zelan sartu egin dira Rusiaren kontra, azken finean, zergaitik, zer dekon Ukraniak, zenolako egoera baldintzatzen duen, zenolako posizio geopolitika daukan, baina, Palestina da Palestina, askori ez jake importa, baina, importa jakunoi, oso mingarriak dira irudiak. Nik uste dute bebai edabideek sortu da bebai saiatzen dute ez dakite irudi batzuk botatzen non krudelak izan da nik uste dute ez dirala beharrezkoak, ze azken finean guda bat dago eta da David Goliaten kontra. Eta ez dut esango, bai egia da, Hamasek hasi dauala lehenengo erasoa, baina azkenengo, 2023an zehar, ia 270 palestindar hile indau Israelgo estatu terroristak, eta gero ez dago edabidetan, ez da agertzen, hori beste aldetik badakigu zelan Gaza dago sitiatuta, ez dago esaten, dago guztiz isolatuta. Orduan, da harri txiki bat, kohete baten kontra, orduan, eta ez dute zer egingo, suntxitu arte. Gainera ipatzekoa ez, palestinarrek azken hilabeteetan eta urteetan erasoak jazan dituztela eta albiste bihurtu dela Hamasek Israelin kontra. Jo duenean, erasoak egunero ia izaten direnean palestinarren kontra. Ni bertatik nindoan, nola kontatzen diren diskurtza. Ni gogoratzen dut eta esaten dugunean ez dala epe laburrerako ez da konponduko izarre komentatzen zuen moduan hemen daude interes politiko batzuk oso konkretuak direnak eta ez dago inolako interesik hau amaitzeko eta gainera nik ez nuke ez da gudari buruz hitz egingo zen eta guda gutxienez modu baten edo besten bat eta bestearen arteko botere maila parekoa izan beharko litzatek eta izarreko ondo komentatu egin duen moduan hemen ez daude botere mailarik baizik eta da guztiz, okupazio eta da indarkeri, itzelasko indarkeri, baina orain dela urteak nigo horatzen dut oso gaztean nintzenean, hori buruz hitzei eta berriz ez da, irudiak etortzen zitzaizkigunean, askok ez zuten ez da ondo ipintzen zergaitik segertatzen zen gu dago eta zergatik Palestina okupatuta zegoen, eta zemotatako indarkeriak eta dena jaso izan dutenak, ez da? Egia da, momentu horretan, mobilizazio oso ugariak izan ziren Euskal Herri mailan eta poliki-polisti ahaztu egin da zerbait, eta baina hor geratu egin da, eta haien bizitzak, eta haien bizi esperientziak, eta dauden minak berta geratu egin dira, eta berriz kolpatu izan da. Orduan, niretzako egin den irakurketa da alde batetik. Gauzak ezin ditugu ahaztu, hor gertatzen dira, nazioarteko ez da batez ere erakundei gehiago eskatu beharko genioke, ez da, zen eta hor geratzen da eta izarreko Ukraniarekin begira zen azkar mugitu egin dira batak bestea, zenbat hitz egin dugu, bat egunero, egunerotan, eta hemen batez ere niri harritu egin didana da zenbat komunikabidez nola kontatu egin duten historia. Badirudi eta kandidatu egin diguten historia dela guda bat bata bestearen kontra eta batean Palestinari ukurritu egin zaiola Israeli atakatzea, baina nola kontau egin aldezakegu hau. Hori bai dela benetan
salaketa eta salaketa eskubide eta oinarrizko eskubideen kontrako salaketa ipintzea, batez ere, ez da, komunikabide horietai nola saltzen dizkiguten, eta batez ere, eta Izarrek komentatzen zuen moduan, uste dut irudiak oso garrantzitsuak direla eta nola ipintzen ditugun irudiak. Eta askotan, eta nik ikusi egin ditut, batez ere, azkenengo, asteburu honetan, alde batetik irudiak, alde batetik eta bestetik ikusita, eta zenbatzea hilketak, alde batetik zenbaki bat gehiago izango balira bezala, baina parekotzea. Ostras, ezin dugu momentu honetan konkretuki dauden hilketak neurri egingo beharko lirateke urtean zehar zenbat hilketa jaso izan duten adibidez, edo jaso izan duten Palestinako herritarrok, ezta? Eta hor, bai, uste dut, oso injustuak izaten ari da hainbat komunikabide. Alde batetik hori ipineta, eta beste aldetik, jadanik eske urte asko dira horrelako egoera batekin lidiatzen eta oso mingarria da, ez da bakarrik ikustea, baizik eta jakitea, noraino zein eskumen hain ditzi hartzen dituzte nazioarteko erakundeak. Eta orduan, jendartea gertatzen zaiguna da, ez ditugula, ez dugu sinestein haiengan, pentsatzen dugu zertarako, uste dut edukiak eman beharko genizkila eta gehiago eskatu, ez da? Eta hemen dago komunitate internazionalaren esku hartze zuzena, baina danak badaikogu hor geratuko dela eta gainera kea bota izan dute esanez, bai alde batetik eta bestetik datorrela, ez da? Haien arteko gatazka eta ez da horrela. Ezin dugu horrela kontau historia zen eta ez da inondiko nola da Palestinaren egora zapalkuntza eta indarkeria hain itzela erabilita. Palestinaren nazioarteko komunitateak erabat gaitzetsi du Palestinarren erasoa, eta ikusitu irudiak, demoga adibidez Berlinen Israelen bandera ikurriña bertan jarrita. Nik uste dut, esatearren eta gehitzearren, hor bilatu behar dugu niretzako dagoen genozidio etnikoa eta erlijiosoa. Badakigu aspalditik datorrela, zer da sionistek eskatzen da biena, zergaitik Palestinako herriaren historia resistentzia bat da. Bihar egongo dira gerraldiak, bai Donostin, bai Bilbon, bai beste lekuetan, behintzat Euskal Herriko elkartasuna erakusteko, porque eurak, ez dugu nahi pentsatzea, baina bere potentzia militarra daukatela, lortuko dute zapaltzea egiten ari duten, baina zapustuko dute herria. Baina bai, horrek ez du esan nahi, palestinar sentimentuarekin amaituko dutela, palestinar jatorria daukaten pertsonekin amaituko dutela, eta eske niretzako, internazionalki, dagoen jarrera pasibo-agresiboa da brutala, ze hori gertatzen da adibidez, beste hainbat herrialdeetan non ez gara edo kristauak edo judotarrak. Eta horiek dira munduan agintzen dutenek, eta gero sartzen da arrazakeria, eta sartzen da islamofobia, eta sartzen da beste hainbat faktore, non suntzitu nahi dute biziera bat, ideologia bat, sentimentu bat, eta zer egitear, lehenengo eta behin palestinar herriak aitortuta eta errekonoziduta existitzen dela eta okupatuta dagoen neinean ez dara hori sartzen eta jartzen mai gainean, ota baten, onu baten, ez dakit, edozein internazionalki edozein erakundeetan, ezin dugu esan, abia puntua berdina dela Israelentzat zein Palestinarentzat. Zer gaitzeko esti? Izarrekin guztiz ados nago. Honi buruz hitz egitea, ostras, edo ez da oso historia jarraitu eta ez dakizu guztiz nola da mantenen, ez da Israelen eta arteko Palestina, eta gainera, are gehiago, uste dut oso ikuspegi hona txertatu egin duela Izarrek, non planteatu egin dau, honi buruz arrazismoa kontu baita ere dagoela eta islamofobia, eta honekin nengoen justo
pentsaten, ezta? Nola estatu batuek, nola mendebaldeko gizarteak zein ondo eraiki egin duen, ezta? Diskurtso guztiz islamofobikoa, eta baita ere, ez da, aporofobikoa, da, non ipin egin duten da bere ikuspuntu guztia, eta da, azkenean, erabiltzea herri txiki bat, dana eta frustrazio eta ez ikustea zein ekarpen eta zein eragin estrukturalak daude are gehiago, ez da? Baina, nengoen horretan pentsaten zein ondo egin dituzten, ez da? Mendebaldeko gizarteak zein ondo egin dute, horrelako egoera baten artean ez unkituta sentitzea, ez da, gizarte orok, eta horrek eragin izan duena da gizartekoki gure eraikuntza eta gure kodigoetan ikustea, da, hori da zerbait gertatzen dena beste alde baten, eta gainera ez dira gure parekoak, eta hori guztia baita ere eragina deko, eta gainera Israel izan do horrelako diskurtso punitibo bat non esan dute, ez da, dala lurralde santua, eta lurralde santu bezala badirudi egin aldezakela nahi duela, eta gainera politikoki eta sozialki daukan egoera privilegiatua, zen eta Israelek egoera oso privilegiatua deko, bai ekonomikoki, politikoki, eta hainbat gauza begira, eta hori guztia baita ere eraki izan dau, zen nola gure diskurtsoak eta gure kodioa nola eraiki egin dute batez ere hainbat kolektiboen kontra. Privilegioen inguruan ikusi behar dugu, non izan diren hildakoak festival batean, eta horrekin ez dut esan nahi, ez dudala sentitzen hilketa horiek, pertsonek azken finean zibilak dira, eta ez dute zetan sartu edo lituzke militarre... Baina horrek ere, eta nik nadoz, ez dut esango hori gutxiago, baina egia da, nola kolpatu egin den mendebaldeko gizartean esan dute, eta nik entzun dut, hasta en un festival. Eta horrek, ni adibidez, ipiniko dut nire urbileko egoera, nire gurasoek orain denbora gutxira jango dira Egiptora. Eta sentitu egin dutena da oso urbileko egoera izan aldela. Zerbait izan eta mendebaldeko ez da pareko egoerarekin konparatu egin dut eta horrek ere diskurtsiboki eta gure imaginarioan eragina deko. Zen eta ni baita ere ikusi egin nola ez da buelta hori eman ziguten, begira zer gertatu egin dan festival batean, eta nire urbileko eraginak izan da, begira, hemen ere eta urbilego sentitu egin dute hori Palestinan gertatzen zena baino. Claro, privilegio ekonomikoa bebai hor dago, gogoratzen zari pentsatzearren. Nik ziur nago, adibidez, hainbat biktima egon baldin badira Alemaniakoak, egingo dutela reportai bereziak, esanez, berbaiten bere bizitza. Ondo dagoela, ez dinotez eta bizitza bakoitzak bere balorea dauka. Baina hori gertatuko da Palestinare hildakoekaz, zer gertatu zen martxoak 11 gertatu zana. Bebai, pasatu zen, baina gertatzen bada ez dakit Zimbabuen adibidez, ez dakit 200, 300, 400 hildako norbaitek preokupatu egiten da esateaz pertsona horiek bizitza bat zeukatela, familia bat, behar bada amets batzuk, ez, ze hor jokau egiten dago, azken finean, privilegio de primera y de segunda, edo de quinta, berdin dio, baina hor dago, eta jartzen da mai gainean, eta horrekin, edabideek lan brutala egiten dago. Azkenean, zuk, kontu historia bat bakarrik kontau egiten badozu, hori da egia. Eta hau da, occidental medioak batez ere egiten dutena. Kontatzea, bere ikuspuntutik, hauek terroristak direla eta besteak dira santuak. Eta jokatzea Diablo eta Angelu aingeruen kontuak oso arriskutsuak dira. Baina zer gertatzen da, arrisku horretan, kontatzen da historia bat, non azken finean jartzen da beti moduan, mendebaldek, occidental pertsonak, Salvatore moduen eta eskubide guztiak daukatenak, eta gero, nahaztuta, beste, mendebaldeko, hegoaldeko pertsonak, hori, ciudadanos de séptimo. Gogoi bat helduko diogu orain, greba feministari. Euskal Herriko mugimendu feminista, greba orokor feministara deitu baitu azaroaren 30erako, eta dagoeneko asanbladak eta greba batzordeak martxan dira, hemendik hilabete eta erdira greba dugu, eta
martxan eta lanean jarri beharrekoa da. Bai, izan behar da. Bai, izango dugu, justo azaroa izango da batez ere, ez da, mugimendu honetan. Lan egiten dugunok izango da, tentsoa zen eta alde batetik azaroako 25 zurbil geratzen da, eta normalean, ni jadanik utzi egin dut ez da, tailerrak emoteari, baina bestela izango litzateke, uste dut, hilabete oso potente batez ere nire lankideak oraindik, ez da, lan egiten dutenei horri buruz, izango dute hilabete oso potentez, eta badirudi bakarrik hilabete bateko gula, eta hori ez da hilabete bateko gauza bat. Edo izango beharko litzateke horrelako. Baina egia da jarraipena oso garrantzitsua da, uste dut komunikabideek eta lehen geneukan, ez da, edo hitz egin dugu komunikabideek daukaten garrantziari buruz, eta uste dut honetan, benetan talka eta golpe garrantzitsu bat nahi badegu emotea estatuari eta nola dauden gure instituzio eraikuntzei garrantzitsua da jarraipena egitea, hau da esatea €1 edo astero horni buruz hitz egitea, salda berotzea, eta hitz egin behar dugu. Eta hor uste dut nahi dutena mugimendu feministo nahi dugu nahi pintza da zaintza erdigunean, beti ere, eta espero genuena, behin, batez ere pandemia eta gero zen, eta hor ikustera eman izan zen, zein garrantzitsua den zaintzen, eta zaintza barik gizartea ez da mugitzen, gure estatua ez da mugitzen, baina zenbat zaintza daude ez da lan erreproduktibo horretan, eta ez dana ordaintzen. Eta ez dena ez da sozialki aipatzen, eta ez dena ez da ikusten. Baina egia pandemiak baserudien hori ekarri egin zuela, ez da. Eta gu genokan oi hartzona zen, orain zer gertatzen da, zer motatako politika publikoak egiten dira zaintzarekin lotuta. Ikusi egin duguna da, zaintzarekin lotuta, dana jarraitu egin dela eta privatizazioa joaten ari garela, eta gainera egiten ari garena da sare batzuk oso diskriminatzaileak. Non, gainera zaintza jasala dala bakarrik emakumeengan erortzen edo zurbaldetan geratzen, baizik eta emakume kolektibo batzuengan, batez ere emakume migrantetan. Eta horrek ekarri egintzen dagoena da, haien lan baldintzak guztiz murrizteak ikustea, guztiz prekaritatean eta ikustezin egitea. Are gehiago, indarkeri mota asko jasatzen dira horrelako espazioetan. Orduan, alde batetik uste dut bertatik jungo joango dala, eta gero, arrakala asko da oso. Orain oso famatua den arrakala bata kirola, ez da? Orain ikuste, badirudi, orain dela, oraingo, ez da? Erronka dela, eta da, orain urteak eta urteak dauzkagun erronkak direla, dauzkagu arrakala ekonomikoa, dauzkagu baita ere arrakala lan erreproduktibo eta produktiboaren artean, dakagu zaintzaren kontua, eta baita ere uste dut hor garrantzitsua dela baita ere osasun mentalaren garrantzia eta nola gauden emakumeok, zen eta kantzata eta minak senti egin izan ditugu urteak eta orain dela asko eta horri buruz oso gutxi hitz egiten da. Eta uste dut dala epe eta momentu konkretu bat, hau da gure osasunen mentalari buruz, ez bakarrik zaintza, gure osasunen mentalari buruz hitz egitea. Da, zergaitik, eneko 98ko gaixotasuna, fibromialgia daukaten gaixotasuna hori daukaten pertsonan artean emakumeak dira. Igual, begiratu behar dugu horrez, zergatik depresioak, zergatik orain daude orfidanak eta hainbat farmazik antziolitikoak guztiz kontsumitzen eta bedeziki emakumeak dira. Zer gertatzen ari da horregaz eta ez daude zerbitzurik horretarako. Eta, oraindik ere, dauzkagu hainbat eta erronka ja lotuta indarkeri konkretuak pairatzen dituzten emakumeekin, ja ez da sartuko adibidez, sartzen baldin bana, daukagu, birmoldatu egingo beharko geneko ordan. Horrez egitik uste dut oso epe garrantzitsua dela eta horretarako jarraipena behar da. Eta baita ere baloratzeakoa da, ez dugula, aukeratu justo, tipiko matzoa sortzi ondo dagoela, baina ez bakarrik ikusteraztako justo egun batzuetan, baizik eta egunak guztiak direla eta ipini behar dela mai gainean. Baita ere, gustatuko litzaidake, eta espero dut jarraipen eta oihartzun garrantzitsu bat izatea greba orokor hau, baina baita ere izatea ispilu beste mugimendu feminista, hau da, estatuko beste mugimendu feministentzako.
Zen eta egia da, gertatzen zaiguna da, oraindik ere estatuaren menpe gaudela, eta badaude gauza asko guztiz ezin ditugula eraldatu Euskal Herri mailan edo Euskadi mailan. Baina, mugimendu feministak, 18 aldarrikapen zehaztu ditu epe laburrerako, baina beste 5 epe luzerako. Orduan, greba bai, azaroaren 30ean izango da, baina lanean jarraitzearen beharra ere aldarrikatu du mugimendu feministak, eta horrez gain, egia da greba honetan, gidaritza emakumeok izango dugula, baina gizonak ere parte izateko edo babesteko deialdia eginda, nola ikusten duzuen egoera hori, interpelazio egoera hori gizonengan? Bueno, hori izan zen, 2018an aldarrikatu genuen berdina, osea, gizonak hartzea konziliazio aldetik, umeak baldin egoan edo menpekotasun pertsonak baldin egoan emakumeen menpe, esango dugu, eurak hartzea egun horretan ikusteko zenolako eragina daukaten gure bai osasunean, gure bizitza sozialean, eta bebai lanean. Eske ez deko zer ez gehitzerik esan duzunari. Eske da dana, nik berbaiten dodanean nire inguruan dauzen emakume feministekin, gure modua da nekatuta egun osoan. Eta hori zer gaitik da, bizitza jan egiten gaitu emakume hori. Jan egiten gaitu zer gaitik erantzunkizun gehien dakagu, pilo bat karga familiar eta ekonomikoak ditugu, horrek ez du esan nahi, baina erantzunkizunak adibidez ez dira parekatzen eta ez dira ondo antolatzen adibidez bikote heterosexualetan. Claro, hori bebai beste meroi bat da. Baina beti, eta ala ere, bikote heterosexualen ez diren, parekatu arren, gero bizitza oso bortitza egiten da adibidez emakumeontzako. Eta hori gertzen da gero gure osasun mentalean. Zuk esan bezala, nik egituko nioke bebai, daudela azkenengo ikerketak, non estatu mailan emakumeen artean alkoholaren kontsumoa gehitu da, igo da brutal. Zergaitik, eta gero, kombinatu gero, eta ez dakigu adibidez Orfidalek zenolako luze epean izango dituen eragina gure osasun mentalean, gure gorputzean, batez ere, ze dago hor ikerketa bat, non dago Alzheimerrarekin lotuta, hor dauz, pintzelada batzuk. Hori aldatzeko beharrezkoa da greba, noski baietz, baina behar dira politikak. Eta politikak eraginkorrak, eta politikak, emakumeoi gure bizitzak ondo kudeatzen laguntzen ez gaituen einean, ez dago aldaketarik egingo. Eta horri bebai dator, ez dik esaten duen moduan, eskumenen aldetik. Porque zu bai egin aldozu Euskadi mailan, ongi izate sistema, hobea izatea. Publikoki beharrezkoa da zaintza sistema publikoa. Orduan hori bebai konpromisu behar dau, eskumenak usten dotzien erarte, Eusko Jaurlaritzaren aldetik. Ze ez da normala, dinogu azaroa, baina gero dago martzoa. Eta oso polita dago jartzea hemen lasitoa, baina urtean zehar zer egiten dugu. Eta urtean zehar emakume maltratatu bat doianean zer gertatzen da. Zenolako laguntzak ditu. Zenolako, porque claro, maltratuta izatea ez da bakarrik kolpe bat jasotzea. Dira pilo bat golpe ikustezinak diranak, egunero pairatzen dugunak, violentzia simbolikoa, violentzia hainbat dabideetan, eta bar. Eta gero eske, berdintasuna lortuta dago. Ni esaldi hori esaten doztienean, ez dakita zerratzen nahi zen, edo benetan pena ematen dozten nolan pentsatzea jendea. Benetan lortu egin dugula berdintasuna, porque, claro, berdin kobretan dugu. Digo, bale, oso ondo. Eta nire ez da hurbileko pertsonak entzun dudana izan da, orain baimenak, ez da, guraso baimenak parekatu egin direnez, gauza parekatu egin dira. Eta hori izan dit, emakumeek bertan, eta ni bentsatan, ostras, emak geratzen zaigu, ez da, ulertzeaz benetan zer den zaintza, zer suposatzen den gorputza, ez da, gorputz feminizatu bat izatea, gorputz gizon. Bai, daude hor ideo asko, haindik ere horrastu egin behar direnak, baina baita ere nik justo, ez da, komentatu egin dozun moduan da, deialdi honetan,
igual segun zein egundeko dan, danak bezala, daukat igual puntu bat gerra emoteko edo gutxiago, ez da? Baina bai gizonen ez da parte hartze horri buruz. Nik kontraesan asko ditut. Eta kontraesanak ditu zen eta badirudi dien sentsazioa izan dela, eske hainbeste kexatu ezin zarete egin behar du izan duguna izan da. Parte hartu. Zen eta eske bestela, eske kantzaten diguzu. Eta hori, pinaldezakogu gure edozein erronka gertatu egin dela, bai adibidez, ipin egin godet Jennifer kasuarekin, ipineko dut beste kasuarekin, dauzkate haien privilegioa hain barneratuta, non daukatela eta daukate haiengan ja berneratuta daukatela eskubideak esatzeko eta esateko €1 zer nahi duten, non zer nahi duten eta nola nahi duten. Orduan daukat kontraesana horrekin zen eta bai ikusten dut ezinbestekoa doela kontziliazio hori gertatzeko, eraldaketa bat gertatzeko ezinbestekoa dela parte guztien, jastot ez da ipiniko gizonen emakuntzen eta badaude gainera beste identitate batzuk, guztion parte eraldaketak, baina horretarako ezinbestekoa da barne eraldaketa bat. Zen eta bestela, gauza teknikoetan, hor geratzen gara eta gero nor dago atzean, esan ez nortzuk egin, zer egin, eta gero beti egoera invasiboak ikusten ditute emakumeengan askotan parte hartzen dituztenean. Erduan, gauzak, ikusiko dugu baitare nola izango den partaidetza hori, nik dekot ikusmina, benetan nola sortuko den eta nola, eta, klaro, haiek eskatu dute, aber zenbat joaten diran gero grebara, eta zenbat kesatu egin doten, eta ni pentsaten, benetan gero hau izaten badasuren eskubidea hemen egoteko egongo zarete benetan, eta egunero egongo zarete, ez da bakarrik egun hori, egongo zarete egunero eta benetan eraldaketa hori konpromituta zaudete hau egiteko, orduan kontraesanak ditut, benetan uste dut garrantzitsua dela, alde batetik sentsibilizazioa, formakuntza eta denon arteko, eta benetan ikusten dut dela zerbait denon artean egin behar duguna, eta noski, eta gainera nik askotan tailerrak emoten nituenean, emoten nituen batez ere eta bereziki mutilekin. Baina, bai ikusten dodana da, nola sartu egin diren, eta hor, kantzatuta egontearren arrazoi bat izan dela. Zenbat kezatu egin zarete beste grebetan, parte hartu zen, eta bestela, ez dugu, igual baita ere resistentzia garrantzitsua da, eta ikusteraztea, zein dekundeko. Baina, ikusiko dugu, aber nola joaten den, nola eraikitzen den, eta zareak eraikitzea beti garrantzitsua iruditzen zaizkit. Baina, uste dut horretarako eraldaketak garrantzitsua ekartzea beharko lirateke alde guztitik. Iztearren, baina zabaltzearren meloi bat, bebai, zen nola heltzen dan movimentu feminista, herritarrei, batez ere emakumeoi. Hori, pentsatzearren, eta, kero, ikusi dugu nola feminismo edo feminista izatea orain ematen du moda bat dela. Baina, bestaldetik, ze nolako erabilpena egiten dan feminismoaren inguruan, emakume asko kontran jarri. Da oso lan brutala egin behar duguna feministok, egin behar duguna movimentu feministatik, lortzeko emakume horiek ez bakarrik egun bat greba egitea, baizik eta ulertzea zergaitik beharrezkoa dan zaintza sistema guztia bertan bera usteko eta aldatzeko. Bakarrik hor, zerrek aipatu egin dozuna, baitare hor, uste dut matxismo eta sistema kapitalistak oso ondo lan egiten dute elkarrekin, eta erabili izan dute baitare feminista, mugimendu feminista, baitare guren kontra, ez da? Nola merkantile izatu egin dute feminismoa eta feminismoarekin lotuta zeuden hainbat emakume. Ikusi alditzakegu gure kamisetetan, bakarrik ikusita, kamiseta jo soy feminista, ikusita hor aldean eta nortzuk eginda, hori kontrasan hori eta horretan erortzea, eta hainbat emakumeen aurpegiak ikustea kamisetetan, jertzeietan, merkantila izatu egin dute feminismoa, eta horrek eragin izan duena da superficialtasun bat eraikitzea eta ez edukiak ez izatea. Nik aratago joan izateke prostituido egin dabe izena. Gogorra, baina, eta pentsatzea zarela, baina da bizitzea bebai feminista.
Bueno, honekin bukatu beharko dugu gaurkoan, eskerrik asko beste behin ere, Izar Castillo eta Estilinares gurekin izategatik, eta hurrengo arte. Eskerrik asko. Eta orain tarte bat, eta jarrain intzuliko gara eguneko albiste nagusiekin, orain arte.